Bueno, nik labur-labur, nik ustez mundu hontan mundu asko daudela, eta Euskal Herri hontan Euskal Herri asko daudela, ezta? Eta Iturbide Imanolen etxera junitzanean, elkarrizketak egitea, bera kontatzen duena, eta kontatu zidana, eta nik, gero, zuei kontatzen dizuedana, mundu bat dala. Eta mundu hori da autoritarioa eta oso itxila. 36ko gerra irabazi zutenek oso katemotxean lotuta zeukaten gizarte hau. Baina Euskal Herri horretan ere, Euskal Herri asko nola zeuden, hau da baserri giroko, esango nuke, Euskal Herri bat, gutxietxia izan zanak hirietan edo kapitaletan, segurazki gabe. Eta, bueno, hortaz da, liburu hau, bi eratan, bi ahots daudela esango nuke bateze. Liburuaren erdia baino gehiago Imanol Bea da kontatzen duna bere bizitza. Bera oso kontalari ona da. Orduan, ni saiatzea bere lana usurpatzen, errespetu falta bat iruditzen zitzaiten. Orduan, bera kontatzen du bere bizitza. Ez berak nahi duen guztia. Ze egoskor xamarra gea bilok, eta bi mundu, mundu berekok ez geha, eta orduan niretzako importantea ziren gauza batzuk berarentzat ez ziren hain importantek, eta beretzat oso importanteak zienak, niretzat ez hainbeste, eta hor, bueno, negoziazioa da bidea beti, eta hau da horren adibide. Niretzako oso importantea da, Imanolek deskubritu izana, hau dala belaunaldi bat, musiko ez erromantikoena. Nola esplikabau. Imanolek panderu jotzi erabakizun bizi ahal izateko eta diru irabazteko. Ogibide bezala. Berak esaten du, dantza gehiago maitezula, panderoa jotzea baino, ez da? Eta nik uste klabe hori askotan hasten deula. Generazio honek, beraien bizi baldintzako betzeko, sos batzuk eskuratzeko bide bat aurkituzun trikitixan. Askotan oso romantiko bezala ikuste, bai, musika artista eta bai, izugarrezko artista ziren, baina akaso beste soldata batzuk auki izan balituzte beraien lanpostutan edo beraien zaten, igualetzian trikiti munduan, ezagutu ditugun bezala behintzat, ibiliko, ez da? Eta gero hau dana gertatzen zen, gizarte konbulso baten, ez? Eta orduan, liburu Imanolen kontak eta ez Imanolena bakarrik, baitare dago Landakandarena, zeina irakurrita gero liburu esango idan ondo jasote ditudan, berak esan dako. Baitare zera, Jose Mari Iriondorekin, Urkizurekin ere bai, hori joko panderistarekin, eta bakarren bat ahaztuko dut. Baina hori, hauek kontatzen duten garaia da, borborren daun Euskal Herri bat, ez da? Eta beti dago paraleloan, beraien gauza kontatzen dituzten horregatik. Erromeri batetik besterako biden, polizi kontrolak daude, eta, gauza gertatzen zian Euskal Herri. Eta behaie pixkat, behaie dabiltza festarik festa, baino bronkaz bronkare, bai, pixkat, ez da? Orduan, hori ere azaltzea, eta hori dana, hori. Imanole kontatzeu, nire ustez ondo. Eta gero Imanol, badakizuen bezala, humorea handia du, baina karakterrare bai, segurazki bata besteagatik da. Eta aipatu du, agurtzanek, polemika egon zena, berak hortaz hitz egiten du baita ere, eta nik ustez, berak bere arrazoiak ematen ditu hemen, eta ni saiatu naiz hori pixka bat bere testu inguruan kokatzen, eta kito. Eta, esan detan bezala, Imanolek anekdota, berak ez dakitzen bat anekdota ditun. Uste ez dakila, baino imaginatze ditula, eta asko sartu gabe geratu diela liburuan, eta nik pentsatzen dut nahiko dula, oantxe daukala aukera, zerbait kontatzeko nahiko balu.